Ondo, azkenean aurten 12. edizioa aldatu dugu, normalean beti egin dugu ekainean, aurten egin dugu aldaketa, eta pozik azkenean 300 partaide daukagu lasterketan. Pasan urtean ez ginen heldu 300 partaidera ipar martxa eginda, aldaketa izan da arrakastatsua, jendea astenderako denboraldia eta bilatzen ditu lasterketak entrenatzeko eta hori, eta jendea etorri da Espainiatik, Euskal Herritik, orduan ondo, jendea eguraldia ona atera da, daramagu aste osoa euria egiten, lokatza dago mendia, baina bueno, korrikalariak normalean lokatza nahi dute, gustoka dute, beraz ondo, gusto da, nahi duzu heldu korrikalari guztien behar dutenen gauzetara, batzutan ez da heldu, baina gure lasterketa nahi duguna da korrikalaria etxean bezala sentitzea. Orduan, gure asmoa da mimatzea eta urtez urte etortzea berriro.